Egun on guztioi. La verdad es que en este homenaje siempre suele haber mucha gente de Mamariga. Pero hoy, sin duda, tiene más sentido que nunca. Mamarigako etorkizuna, 40 años, toda una vida. Y después de este último año tan duro que habéis pasado, pues este homenaje quizá sea un soplo de aire fresco, un reconocimiento de todo un pueblo y en un contexto como el de nuestras fiestas, que seguro que sirven de revulsivo y de un chute de adrenalina para lo que viene para adelante. 40 años desde que se creó el grupo, centenares de chiquis y mayores que a ritmo de arinarin, zazpijausis, jotas, habéis sabido conservar nuestra cultura, nuestro folclore, algo tan valioso como parte de lo que somos. No hay cita en la que no estéis, no hay cita que se os resista. Berdin da auzoetako jaiak, dantzari eguna, erromeriak, beti dantzan, beti saltsan. Lagun talde batetik sortu zineten eta lagun talde bat izaten jarraitzen duzue. Familia gero eta handiagoa da eta gehiago handitzea espero dugu, ziur gaude. Uno de los referentes, no solo en el barrio, sino en todo Santurtzi, que pronto tendrá un nuevo hito en su historia. Nahiz eta aurten urte gogorra izan, abenduan urteurrena ospatzeko ikuskizun aparta izango dugu Senantes Kultura aretoan. Orain arte egindako ahaleginak sari handia merezi duelako. Bai gaurkoa, bai abenduan egingo duzuena. Sari bikoitza. Zorionak eta batez ere bihotzez, mila esker Santurtziri eta Mamarigari hainbeste emateagatik. Santurtziren partez, benetan eskerrik asko. Eskerrik asko. Me gustaría haceros entrega de este cuadro, precisamente en nombre de todo un pueblo que sabe reconocer el trabajo bien hecho, en este caso en pro de nuestra cultura a través de la danza. Santurtziko herriari, kultura zinegotziari eta gure alkatesa Aintzane Urkijori baita ere gaurko omenaldiagatik. 40 urte gure euskal kultura zati bat lantzen, euskal dantzak hain zuzen. Azken denboraldian une oso latza jasan ditugu, baina hemen jarraitzen dugu. Eta datorren larunbatean bihar jaialdian egongo gara. Gogoratu nahi ditut ere, azken urte hauetan partaideak izan diren eta diren bai bazkideak, laguntzaileak, gurasoak, monitoreak, dantzariak eta nola ez, Mamarigako auzoa beti jaso dugulako bere babesa. Baina azpimarratu nahi nuke batez ere dantza taldeko emakumeek jokatu duten papera. Bai txikiak, ertainak, nagusiak, guztiei esker Mamarigako taldea bizirik dirau. Eta bukatzeko, eta jaiak erasorik gabeko nahi ditugulako, jaiak gozatu, baina ez pasatu. Gora Santurtziko jaiak. 40 años trabajando por nuestro folclore, por nuestra cultura y 40 años por los que por el grupo ha pasado un montón de gente, que no nos queremos olvidar a nadie, a socios, dantzaris, aitas, amas, colaboradores, a todo el mundo que ha formado parte de la manera que sea del Mamarigako. Creo que no me dejo a nadie, pero bueno, si me dejo a alguien, supongo que me sabrán perdonar. Y sobre todo el homenaje de este año se lo vamos a dedicar, nos lo vamos a dedicar a las mujeres del Mamarigako, que estamos ahí JK, para que el grupo, después del año que hemos pasado, sigamos al pie del cañón. Así que eskerrik asko. Azkenengo 15 urte hauetan, kuadrilla bat egon da, nik uste dut dana ematen jaietan, kuadrilla hori geldiezinak kuadrilla da, eta horrexegatik be bai, gura neuke, honi hurbiltzea jaso dezaten, beste kuadrotxo bat beraz, etor daitezela. Decía que la cuadrilla Geldiezinak, 15 años con nosotros, también trabajando en fiestas de continuo, dándolo todo, y de la misma manera que hicimos el año pasado también, un homenaje también para ellos, que se acerquen aquí, que también tenemos un pequeño obsequio para ellos. Parece que fue ayer que empezamos con esto de las fiestas, hace ya 15 años, pero bueno, seguimos en la pomada. Esto es un homenaje, pero seguimos. Nada, dar las gracias a todo Santurtzi por el reconocimiento. 15 años que bueno, nos hemos sentido queridos y nada, pues que agradecer el apoyo del ayuntamiento, de todos los santurtziarras y que bueno, que ahí nos tendréis para lo que queráis, para la fiesta y para la fiesta. Jantziko ditugu zapiak. Vamos a ponernos el pañuelo. Bueno, nik jarriko dizkiet beraiei eta gero danak batera jarriko ditugu zapia. Orduan, esango dizuet, ja heldu direla jaiak eta jantzi ditzagun zapia. Pongámonos el pañuelo. Jarriko dizuet nik, Borja, itxaron. Nik nire jarriko dut. Ez dut laguntzarik.